Munduko hizkuntza ondaren UNESCO katedra sortu zen 2006. urtean, hemen Euskal Herriko Unibertsitatea eta UNESCOen arteko hitzarmen bati esker. Eta katedra hau Amarauna taldearekin abiatu zen. Amarauna taldea zen hizkuntza eskubideak eta betebeharrak ezagutzeko sortu zen sare bat. Eta hortik aurrera sortu zen katedra, eta katedraren helburu nagusia, ero misioa, da ba, munduko hizkuntza ondarea babestea, zabalkundearen, sentsibilizazioaren eta elkarkidetzaren bitartez. Beste zabalkunde ekimen bat, ba, gaur aurkeztera gatozen datorren asteko jardunaldia, maiatzak 17an egingo dugun jardunaldia, internet eta hizkuntza aniztasunari buruz. Pixka bat nazioarte mailan gai honi buruz dagoen eztabaidari jarraipena ematen. Inok ez zidan esan euskaldun izatia zeinek ezadan. Obenuela utatzia munduko hiritarri zatia. Atzerritik etorritako saia dituen txostenak aurkeztuko ditugu. Eta bueno, bukatzeko mahai inguru bat egingo da, bertan Luiso Fernandezek gai honetan euskal aditua da, parte hartuko du. Nik uste dut internet eta mundu guzti honek onerako ala kalterako hori bigarren mailako galdera badala. Realitatea da inposatzen den gauza badala. Tsunami bat dala datorrena eta beste remediorik ez dago flotatu edo ito. Eta orduan hizkuntza batzuk ba nik uste dut ba azkenengo itolarrira iristen dirala uolde teknologiko honekin eta euskara ba nolabait flotatzen ari da baina justuan. Mezu positibo batzuk eta ere irakurri dira, ondo gabizela, aurreratzen ari garela, nire ikuspuntu ez da bat ere positiboa uste dute, nahiko gitxi mugitzen dela euskara internet, baina bueno, kalian bezain beste, akaso, ez? Hizkuntza gutxituentzat internet egotea alde batetik erronka handia da. Gehienak, hizkuntza gutxitu gehienak agrafoak dira, ez dira idazten. Orduan lehenbizi bere idazkera sistema garatu behar dute. Baina bestetik oso garrantzizkoa da interneten egotea. Baliabide nagusia bihurtu daitekeelako. Internet komunikatzeko dago inventatu den gauzarik honetaikoa da. Hizkuntza bizi batek eta pertsona gaur egungo gizarte moderno baten bizena pertsona batek internetek sekulako leioak zabaltzen detzaz pertsona bati. Orduan euskaraz hor jardutea ba suerte handi bada. Esango dut bizi gara más o menos euskaraz hor bai más o menos eta kalian bezala. Ez dut uste euskaraz interneten jardutea danik tripakomin bat edo, bueno, batzutan bai, kalian bezala, ez? Baina ez dut uste zer txarri ekarri duna da, ba beste esparru bat lehiatu beharra daukaguna beste jain bat hizkuntzarekin eta hor, ba, bueno, ba, argixak eta iluna da. Gusto ba Twitterren eta badagola komunitate bat, komunitate txiki bat. Badagola jarduna, badago eztabaida, badago informazio trukea, informazio fresko-freskoa trukatzeko oso tresna ona da Twitter eta badago bebai
gauza bat interneten hori modan dagoena, modan edo memea deitzen dena, dela, magun sorkuntza edo txiste kultural batzuen transmisioa eta sorkuntza berezkoa gertatu izan da Twitterren adibideren bat edo espero dut nire itzaldixan monalizatia, eta uste dut horrek bizitasun seinale badala, ez? Eta alde horretatik, esan ditzuetan, bitrez nahuen artean ikustu Twitter importante badala Facebook baino. Gaiak oso ezberdinak dira eta hizkuntzak egoera oso ezberdinak dauzkate eta baita txostenak ikuspegi ezberdinetatik landuak, soziologiatik, informatikatik, teknologiatik, hezkuntzatik eta baita kasetaritzatik. Aragonetik Juan Pablo Martínez Cortés etorriko da, telekomunikazio ingeniaria da, Galesetik, Ellen Jones etorriko da, hizkuntza gutxitu eta edabideetan aditua da. Carmen Gómez Montek, Mexikoko hizkuntza erkidegoen teknologia eskuratze prozesua ikertzen du. Herbeeratik, Frisiatik, Raitz Jonkman etorriko da, soziolinguista da, Asturiasetik etorriko da Héctor García Gil, Asturieraren akademian lan egiten duen hizkuntzalaria Zeelanda Berriatik Karaitian eta Juruk informatikoa da, eta baita online edabideen aholkularia. Argi dagoena da, interneten euskararik ez badago, pues, pues euskara hilda da olako seinale izango da, ez besterik. Ez besterik. Gure erantzunkizunera bai danon erantzunkizunen erotesan, ba, enbirogoen ara hizkuntza gutxitu horrek indartu, babestu, horren alde ekimenak egin, ze hizkuntza bat galtzi tragedia handi bat, ez ileike berreskuratu, eta hor datu asko galtzen di, milaka eta milaka urtetan gorderi zen datuk batzutan, eta hor ba, danon erantzunkizunera bizkat, eta hortan gabiltza lanin geue bai, ez.